luzera, ikusle batzuen jakin mina Ilaski, zer den, Hori oso nada. Bueno, baina mugak ere badira horreza. Tabernan ginela, lagun batek. Jon, Ilaski, Serrano zeban eurtzen du. Bueno, hori nahi izatera bera kontatuko du, edo da informazio pribatua eta bar da. Baina zeban eurtzen du, eta bueno, bai, etzan? Gutxi asko parekoa gara, eta baina zeban eurtzen du, eta azkenean asarretu eta altxan nintzen, taberna guztian niri begira, esan nion. Ez dut esango Ilaskik zeman neurtzen duen. Soilik esango dizut, bere itzalak ez duela mugarik. Datu zela gure lehiakidea. Pasa darbia. Nahiko poetika, ez da? Aitor eta Eider, Lur eta Maider, Istel eta Joane, edo Joane, hogeita zan da. Bai menadako zu, nire neurriak emoteko? Adinez da telefonu ez. Gainontzean, dena libre, oso ondo. Aitor eta Eider. Bai. Gabon. Duen itzalak ere. Ez mugarik, momentuz. Onaino iristen da, Kontuz. 16. saioa, Anaiarrek. Eta orain, galdera da, 16 saio, 7.250 euro pilatuak. Zuetaz edo zuei buruz ez dakigunik, mesedez? Behar dugu nik pentsatu nuen lehengoan. Material fresko pixka bat. Zer gainontzean, batek Erasmus egingo du, eta bestea ez dakigu zertan ari de, baina ari da zerbaitetan. Lady Gaga gustatzen zaizu, Ez bereziki. Ez bereziki, baina... Futbola ere, baina bai. Ez dakigunik. Kefirra ite etxean. Benetan? Benetan. Nire gurasoak hasi ziren, eta utzi zioten egiten. Iraute nahi naiz, Bai. Zer egiten duzu? Kefirra. Zelan? Azaldu. Egitea, nahiko erraza. Bai, osea ez daka... A ber. Dira ongo batzuk. Bai. Eta orduan, ongo jeizuk matikezu esnea, uste dituzu hor, eta itzultze zanean, kefirrak azu. Eta non lortzezuz? Zer, berkatu? Lagun batek, kantoi bat. Laborategiko kideak, karo, horazkinan biokimika, bioteknologia, eta denak hor, lactobacillus, kefir, no seke, nor nahi du? Bai, hori oso nada. Oso nada. Probiotikoa, Tripa, vamos. Jateko izanezik? Ego, joa. Ona, Bai, Amatarroa bizatu ditut, ja. Frigora junta, eta... Benetan, Bai. Zorionez edo zoritxarrez. Kefir erraldo iba daukazu etxean, orduan edo. Baineran egiten dut. Unez oparitzen. Breaking Bad? Bulgarikoak. Bai, bueno, tankeran Etxean? ez da ingarez izaltze, baina... Bale, daztu ona. Aitor, zer asko, Eider, zer diozuzu? Pues, komparatu... Nire anaiak kefirra egiten du. Hori badakigu, ja. Mira, ez dut inoiz musika ikasi, baina gitarra jotzen badakit. Ara? Osea, jartzen diazu partitura bat, eta hasi behar naiz. Do, re, mi, juro. Baina gitarra jotzen badakit. Eta autodidakta zara, nola bai? La, mi, re. 3 akorderekin? 3 akorde? Ez, ja, gehiago, fa, si... Bai, ez da kefir... Horrela gabiltza, ez da? Hau esan da, ez da asko, benetan, Oso datu honak. Jarraituko dugu horretan. Ekarri egunero material fresko. Bueno, aurre egitea lortuko gara. Beti ere. Animo eta zorteo mikote. Lur eta Maider rongi etorri. Kaixo. Bueno, hasiko dugu galdeketa, geupe. Ze presioa batean. Bigarren egune Lur, zuentzat. Bai. Maider asko zebeto gaur. Aurreko baino. Lasaiago eta lasaiago. Urduri neon. Ondo. Bai, bereziki urduri. Pixkat. Baina, ja urduritzera ira ez zuen. Bai, barkatu, ez nire asmoa, lasai. Galdeketarekin ja urduritzera. Tentxo gauz. Lur, hementako jarritxe Aitonarekin ibiltzen zarela, baratzien? Bai. Bai, ez zer da hori? Bai. Aitona da? Bueno, izena? Bai. Atxitxe Joseba. Izenean ere Aitxitxe dara. Aitxitxe Joseba. Aitxitxe Joseba. Bai, ez que niretzako ez da Joseba. Ez da Joseba da. Ez da Joseba Iñaki, bai. Kontuz? Bai. Aitxitxe Joseba Iñaki, Aitxitxe Joseba. Ez, Atxitxe Joseba. Aitxitxe Joseba. Eta zelan? Batzen zarie, dinot, eta zetan laguntzen zazu edo ze hortuako usten, laguntzen. Osea, da oso beti egon da bera bakarri baratzean, orduan ni hasi naiz orainea tipula batzuk hartzen laguntzen diodan, ea kimaketak egiten, baina bera dago... Ilaskik dio, zer ederra eta Aitxitxe Joseba, bueno, ez da... Bai, lurrentzat bai, aitzakia bertan egoteko. Bertan egoteko. Bai, egongo da, Aitxitxe Joseba miluze ikusten. Home, espero dut. Eta animatzen. Bai. Hobedu? Bai. Bueno, Maider, hemen, irakurzale, bai bat eta bai besti esariela, esate baterako. Musika zale, eta batez musika barrizek deskubritze zale, zarela, Maider? Bueno, supongo, bai. Deskubritzen ari naiz berriz, kontzertuak eta sustentuak eta... Kontzertuak eta ikusi, eta... Bai, gustatzen zait. Joaten zarete Jimmy Jazz aretora esaterako. Bai. Pagaztetxeka, hoi da. Eta ikusi dugun horrela azkeneko kontzertu interesgarriren bat, edo aipagarriren bat.
Saldelkotxe ikusi ja zazpialdizu du. Bale, hauek dira jangitz eta, ez da? Hoi da. Jende ona, Orduen, topatu eta, ja, bidie zein jarraitu, ederto. Bueno, Maider Lur, gaur zelburu, finaltxu bat, albada. A ber, albada. Eta zuzue pilatzen hasi, albada. Hombre, helburuak. Bai, helburu. Ba, sorte honetan gietorri. Gabon, Ixtel eta Joane, ondo hauskatu dut? Ez, itxel. Itxel. Hor, Bizkaian ere itxel esaten dute, nolabait zerbait oso ona denean, eta ondo ateratzen denean. Itxel eta Joane, beraz. Ongi etorri, orain bai, gainera nik ahozkerari horren biktima izan naiz, Antxon, Anton, eta bar. Itxel eta Joane, nondik gatoz? Ataundik. Ataundik. Bueno, eta beste, ataundik zehazki nondik? Arrandotik. Adoste, hor ere, auzoen arteko, bueno, Ataun, eta bai, ematen du horrek beste telesail baterako. Nolatan animatu gara, bikote? Ba, nik Gasteizen ikasten deu, eta nik pixukidekin gauero miluze ikusten dut. Oso ondo. Eta hoxe, okorri zitzaiten, eta Joanei aipaunion da, emitxo. Biak ari zarete Gasteizen ikasle? Bai. Ze ikasten? Ni magis. Eta nik diseño grafiko. Bale, ados. Eta ez zarete pixukideak? Ez. Bakoitzak bere aldetik, itxelek ikusten du gauero miluze, eta Joanek... Tarteka. Bale, bai. Gasteizeko jaien pregoilari izan beharko ginateke zutani. Ni prest, Gasteizen ikasten dauzen danak miluze ikusten dauzen. Hori egia da, Itxel eta Joane eta zuek han behien geu animatzen. Seguru. Hori antolatu beharko dugu. Ze unibertsitatea bezala, pentsatzen dugu Gasteizko kale barren jende hori ere praktikatuko dugula, apur bat, bai? Bai? Ostegunero, akaso? Bai. Bueno, ondo dago. Miluzera etorrita, demagun Joane, zakua irabazten dugula. Diru horrekin zer? Bueno, jongo ginen viaje bat ditea. Bai. Iraietxo bat. Edo zentokita. Ez dut pentsatu, ez daukatu asmo finkorik eta lan proiekturik? 7 urteko bidai bat izan alda. 100.000 euroa, bai. Bueno, bestelako inbertsio batzuk, aipatzen dira hemen itxel. Bai. Aipatu, garatu. Bueno, gea DJ-ak. Eta hor... Biok? Bai, bueno, biok eta beste... DJ iruko bat. Bai. Izena du irukoak. DJ Lizarrusti. Ataun pasata hor badago portu bat, eta txerendulari asko bertan. Zuek zarete DJ Lizarrusti irukotea. Bai. Ados? Eta irazteko bagenu, hobetzeko zuen ekipoa eta? Erabiliz, bai. Bale, momentu zer daukagu? Maitxo bat. Maie... Bale, eta aulki bat. Maia aulkia dauzkagu eta asmoa pixka bat ekipo hori hobetzea. Bai. Ikusiko dugu, musika kontutan eta bintzat finibiliko gara seguro, ez da? Bai, espero. Animo bikote, zorte hon. Eta ongi etorri. Eta ondo entzun. Alkondabien maukak izetzen abil, pulseri ikusteko eiderna, Juntuz. Miluzeko zakuan adi, 51.000 eta 700 euro. Ondo. Dena dugu alde gaur, Publikoak ere sasoia, batxiller biko ikasleak, nabari da. Arratiko gure lagunak ongi etorri. Banatzeko momentu eda, Bai, ez da, ni prest, 51.000. Ondo. Banatzeko momentu eda, ia gaur. Az gaitezen. Horretarako lanien hasi beharko. Zer, aukeratzen zuie, Joan Itxel, seguntzat. Potokumeak. Ondo. Aitor eta Aiderrentzat. Ikusi makusi. Bale. Eta Lurreta Maider tribuaren berbekaz. Ederto, Aitor eta Aider. Etxe ederra dako zigezuek? Bai. Altzariz beteta? Bai. Erentzian hartu duzuenak genealogikoki 8 belaunaldi aurretik eta? Bai. Egainatarren altzaria. Oso ondo, izan behar da moduan, batetik 8 Aitor Aider. Izpilua, konketa, alfombra, aulkia, apalategia, garbigailua, mikrouin labea, txigorgailua. Mikrouin labea. 7. Izpilua, Bat. garbigailua, 6. alfombra, 3. konketa, 2. txigorgailua, 8. apalategia, 4. aulkia, 4. mikrouin labea, 7. izpilua, Bat. garbigailua, 6. alfombra, 3. konketa, 2. txigorgailua, 8. apalategia. 5. Haupa zuek.
Oso ondo. Emozio pixka bat emate aldera ere, gainera. Inbastan. Bai, un puntu. Oso ondo. Lur eta Maider. Baduzu horrela, zerura begira egotekotan zaletasunik? Batzutan. Ondo. Jentean ni baino altuagoa da, orduan. Beharra ere, bai. Baina zure itzalak ez du mugarik, noski. Gogoan izan, mundu guztiari esaten dira. Bai, ondo dago. Hemen, zeruko elementu batzuk eta berbak, hau etxek. Hale. Denbora Lur, esne bidea. Izarloka. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Tximista. Uzargia. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Tximista. Izarbela. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Tximista. Ozar izarra. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Tximista. Argizagia. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Oazen, tximista. Izarbela. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Tximista. Izarloka. Esne bidea. Done jakue bidea. Eguzkia. Ekia. Tximista. Hausnarria. Izar euria. Ui. Izile geratu gara lar. Kontu zorrekin, Iru. Iru. Dano geratu gara. Bai. Iru, Zarri gai begira. tamar. Ondo. Ba, bertso bat. Txirritatxoak zeuek ezagutzeko gu edakola. Entzun dut. Joan egia asmatze duzuen, bertso zuet. Euskal diasporari eskainitakoa, beti pentsatu dut, gainera, eta irakurrita daukat, bueno, liburu antropologiko eta horri buruz, eta ze ederra dan. Zelan mantendu duten, zelan maitatzen duten, zelan erakutsi duten hizkuntza ikaragarria. Zelan joan behar genuken noizbait diasporara miluze berezi bat egitera. Hori bebai. Ba, itzeleta joanez, zuen oinak hitzak hauek, eta bertsoa. Garai batean euskal Artzainak. joan ziren, Amerikara. geroztik gure zati, Dituzte. aida jo edo, Ne bada. ondorengoek zaindu, Dituzte. kultura eta Euskara. itxaso batek banatu, Arren. denok euskaldunak. Gara. Ondo, Oso ondo, ondo. Hor ditugu, bueno, garete, akatz bakarra, 70 puntu. Ondo hasi gara ba? Aitor Eider, zuek pozik? Bai. Demagun, imintzioka, eta zer da? Kefirra. Nola ingo genuke? Kefirrak imintzio gutxi, ez da? Bai. Jandakoan, bai? Hola, ratu bat duela. Bai, gozo. Hartu lekuan, bezedez? Lur eta Maider bestaldean. Lehenbiziko erronda. Animo, denbora. Kotxea gidatu. Kotxean gidatzen. Bale, gidaria. Kapota. Bateria arrankatu. Autoaren bateria Zer gertatu da? Ez dauka bateriari. Oso ondo. Bale. Bateria. Bale, parik, geratu gara. Frisbee. Eta hori. Lantza jaurtiketa. Zer da? Jabalina. Bai, hori bai. Bongo ajo. Danborra. Bizarete. Batukada. Batukadako Bi batuka jole. Batukadako jole. Oso ondo, bai. Zela. Egia da, batukadak inorrezuela epe luzen. Maitatu, gorrotatu, erdibidekorik ez dago. Ederto, 3-2 puntu, pastuet. Zuen zaleak, batukada zaleak eta? Bueno. Ba, epel, hemen. Bi kontrakoa esan eta ez aldez kontra. Ez. Kontra alde, esan zuen bate behin. Hartu lekuan mesedez. Itxeleta joan bestaldean. Batukada ez aldez kontra feminismo alde, bai, bueno. Hori bai. Gero moduak eta denbora. Piscina saltoin. Osondo, ez da piscina. Soka saltoin. Ez?
Oia. Bai? Alegia? Oia gainen saltoi. Oso ondo. Oso ondo, Maider. Pikantea. Piparra jan, Pipar? pikante bajan. Bai, pipar pikantea jan. Jostunen neurtu neurrik. Nori. Pertsona bati. Eta norako behar du trajea? Eroslea. Jostunek oso ondo, erosleri. Zinemaldiako. Hartu lekue, ondo. Dio, txegi, eta Oso ondo, kontza baterako, edo... Bai, emintzioka bikain eginda. Gustau zait, ze ikusi dut Maider zure begietan aur baten ilusioa. Oian saltoka, Lobatxuek, zer? Ala aritzen dira. Eh, Gero nire ilusioa oea berriz egitea, eta... Bueno, bai. Ez dut egiten, baina. Sofan. Sofan, oean, edo zein, leku bai. da. Aderto. Bai, salto egiteko. Lur Maider oso ondo, Danak, 60 puntu! Itxel eta Joane, initzio bile trebeak, seguru. Demagun tokatzen dela DJ-ak. Iku zer egin, hartu lekua, Aitor eta Aider bestaldean. Eta guazen, beste hiruko baten bila. Prest? Bai. Demora. Hortzetako... Aria pasa. Oso ondo. Bai. Tirolina bat. Jo, bikain! Ibili... Bitxituak. Moskitoak, erleak... Ia, ziztoak. Inurriak. Bikote zer da? Inurria. Egin. Karramarroa. Ez, da hori, egin ondo. Langostinoa. Ez? Nolakoa da? Emarrazoa. Labeza morroa. Kokrodiloa. Bikote. Bitxoa da, handiagoa da. Bueno, Ez da Michele eta Joane baina nolakoa da. Txikia. Sirena, karramarroa. Ez da karramarroa. Osea, eskorpioia. Bai, Eskorpioak ziztatu. Kozkarino. Pertsona ziztatu. bai. Ondo, zuego oso ondo. Zelan. Imintzioka. Beti jakin izan eskorpioia da. Pixa flamenkoa, zait, aldi berean, baina atzean daugalako, ez da? Ba, bueno, oso ondo. Ederto, 60 puntu, danak asmatuta. Ez, atzean, horrela. Eskorpioiaren... Ziztada baino, bai, ez da? Dakar, eroglifikoetara. Eskorpioiak afaltzeko jate ditu eroglio. Plantxan. Bai, noski. Aitor eta Aider. Baina gustatzen zaizu ez, saltasun apurtxuet. Bai, polita. Bai. Baira post pertsona agertzen hor berriro. Bueno, ateratzen Ja, duten, kontuz, kontuz. Egia da. Baina zuek, sorteon, lehenengoa denpara. Mesedez, ez nazazu? Enred, edredoia. Enreda, tu. Ah. No? Bai, atuna. bai. Mr. Bean daukagu, Mr. Beanek ingelesez hitz egiten digu, amaierari end eta gorriari red. Enred, atuna. Eneak enduta sodioaren ikur kimikoa, enredatu. Oso ondo. Zorar. Bigarrena, denpora. Ez trabarik egin, bai? Soka, lotuta... Bale? Pilota, lotuta? Lotu? Bai? Pilotu ari. Ari, oso ondo. Jode. Oso ondo, Zeinua, lotu, ari. Pilotu ari, bikain. Ba, errazegi aukeran. Ez, errazari ez. oso ondo. Baina... Igo dira ya puntuak, uno oso ondo. Ondo. Txalo. Markagailoak digan txol, venga, aurrera. Ondo. Lur eta Maider. Esmatzeko pres, noski. Bai. Ederto, lehenengo bat, denpora. Itxasontzian ibili gara. Nilo... Bai? Ibain A. Bai? An Ibai. Asi. Nilo Ibaian. Bai. Ni lo Ibai Llanos handago, ni lo Ibai an. Ni lo Ibaian, osando. Ondo, pixkanak ajon gara, pizza guztiak ikusita. Asko ikusten nuen lehen, oinez. Ez, Non dabil? hau, YouTubeen eta... Kirola egiten. Baita ere. Bai, plako. Bai, da dauz galtzen. Bai. Influencer potolo danak esan dienak eta neskak eta be bai. Ara. Eta hori dauz argal. Ta? Dala guapata. Ba ez, baia galduzu. Hau hori ez da bizitza. Baia galduzu. Aber, osasuna bada. Eta Ibai Llanos orain dardarka etxea, jo, ilaskik esan dit hau. Ez, oie, bueno, lasai. Bai, Bueno, vale. lasai gaitezen, hori egia. Lur eta Maider, bigarren eroglifikoa, denbora. Orban bat daukazu. Garagardo bek. Ia, bale, Bekoki... Zelan da horrek? Zelan da itxuten zagu? Kainak, Bale? bekainak, bekainetan. Bale? Barakaldoko beken argazkia ikusten dugu, eta bek hori kaina artien dago, bek kainetan. Oso ondo bekainetan. Probatu Joan Bekera eskatu kaina bat eta altxako zizu bekainak, Bai. Prezioa esate dizutenean, jode.
Herrikoiak eta... puntu! Bai. Jode! Zenbat, kaina bat! Itzulta joan, ezer? Basari esale, eroglifikonak? Bueno, Bai. Ia, trebezia erakusteko momentua, hau pasuek, lehenengo atenpara. Urdai azpikoarekin jaten dut. Nor da? Bueno, aktore bat agertzen dana eroglifikoetan. Al Pacino. Al Pacino ez da. Urdai azpikoarekin? Beste bat. Zer? Egin behar dugu, bueno, grafiko bat onena. Bai, Orain, ez? beste bat. Zer, Jan, urdai azpikoarekin? Mel Gibson da. Mel Gibson, eta ikuste ditugu gaur egun eta gaztetan, armaletalen. Orduen, Mel Oia behar genuen. Mel Oia. Nago Mel Oia. Al Pacino Euskal Herri osora gizarteratu Bai, aurkeztu dugu gehiegi. Mel Gibsonen Dena dira Al Pacino orain. zabaldu beharko, nuke? Bigarrena, neskak, denpora. Gurasoak etorriko dira, zer herrialde da? Noruega. Ez. Norvegia. Ez. Suecia. Nazioarteko kodea behar dugu, ez. Bueno, behien? Italia. Italia. Bale, nazioarteko kodea, laburtuta. Laburdura? Boa. Nazioarteko kodeak behar ditugu Islandia da, goian ikusten duguna. Bi is, eta bien ikusten duguna Italia da. Ite da laburdura hori, it-an. Bizitan. Ja. Ahí. Punturik ez bizitan. Oh. Animo, Galdu itxaropenik. Zea beste iritsi daitekelako komo gaina, zuen markagailura. Aitor Aider, goazen lehenbizikoaren bila. Heriotzat salbu. Ze aktoreri egin diogu Zuma? Angelina Jolie, Margot Robbie, Uma Thurman, Scarlett Johansson. Angelina Jolie. Buah. Ze ertaz. Bai. Bokala? Ah, Izango nintzen Angelina Jolie egun batez. Zer egiteko? Osea, beran egun bat bizi. Ba, gero igual esnatzen dago izeko lauretan. Da. Bueno, egun batez. Ah, bale, ja. Bai. Salbu espena. Aurrera. Nola deitzen da entzun dugun musika taldea? Kerobia, Enkore, Kauta, Lauroba. bai, da. Lauroa. Laura, oposik egongo da milusa. Bai, ez da? Bai. Bokala? Apa Iker. Oh, Eta segi ba. Nork sortu zuen argaziko ekuazioa? Arkimedesek, Pitagorasek, G.H. Hardik, edo Thomas Aquinokoak. Ez bulegokoak, Pitagorasek. Oso ondo. Bokala? Eta, heriotzat salbu esan da? Ez? ez. Ah, ez. Ondo gizona bere bakardadean. Bai, noski. Santxon. Ze marrazki bizidunen sintonia entzun dugu. Conan detektibea, Dorremiren magia, Nono-chan edo Kochi Kame. Zaharratxa. Oso liburu nada, Atxagana, Bai, za? Bai. Bota? Dormiren magia. Hau, atxagarena da, Dormiren gizona bere bakardadean. Ah, Dorremiren magia, uste nuez. Pues, saiakera bat, edo. Bokala? Nahi badu iru. Joder, eski. I. Vale, bai. Heriotzat salbu. Despedida oro da, izatez behin-behinekoa. Izatez. Ondo. Oso ondo! Komodina! Lur eta Maider. Poesia sale, basaria? Bueno. Bera bai. Bai, No, ondo. ze, lotxatuta? Ez. Idazten duzu tarteka edo? Tarteko bat, ondo. Artatu dio, batean. Antzonek. Lur eta Maider, Arkaitz Kanoren poesia, bigarren eskuan.
Ze koloretakoak dira Friends telesaileko logoari falta zaizkion puntuak? Berdeak, zuriak, horiak, moreak. Horia. Bokala? A. Adi entzun, baten bat, dator. Kaixo guztioi zer moduz, osteguna maiatzak 15, gaurko behaldean, Pink Pantheresekin asteragoaz. Norda entzun dugun irratia esataria. Alain Perez, Joseba Sacristán, Julen Idigoras, Ibon Fernández. Ibon Fernández. Julen Idigoras. Muski, behaldean. Eta batx polita gugan gainera. Hauko, Aidi, eta bokala? E. Aurrera. Nola du izen argazkiko pilonek? Jaozia, baozia, nana, mantoua. Bikon izate dute zela, Ja, nalakorik? Baozia. Oso ona. Ez leze. Bokala? I. Zer? Aurrera edo... Bai, aurrera. Abeslari bat, adi. Ze abeslari entzun dugu? Florence Welch, Lana del Rey, Cher, Lorde. Florence Welch. Bai. Eta bokala? U. Eta? Azken erronda edo saiakeratxu bat? Arkaitz Kanoren poesia batetik, atara dugu? Lur Maider? Beste bat egiten dugu. Bai. Bai, beste bat. Azkena? Bai. Ha? Ze euskal sukaldarirena da, 3 Michelin izar dituen akelarre jatetxea. Martin Berasategi, Juan Mari Arzak, Pedro Subijana, Carlos Arguiñano. Baina, ez. Bueno, errespetu bat. Akelarre zeinana da? Arzak. Egotea? Bai? Pedro Subijana. Ondo. Bokala? O falta da? Oh. Ba hori xe. Eta? Saiak ere egin beharko genuke edo txanda galdu? Galdu. Edo saiau. Ikusezin dituzteneko istiluak izanaz estali. Bueno, beste bertsioa, Beste bertxo bat, Poesia, horrek ez du mogarik, baina Kale borrokerekin nahaztuta. Ez dago komodinik. ikusezin bihurtzeko alegia, ez da? Ikusezin bihurtzeko, bai, ispiluak izaraz. Estali, ondo, ederto. Itxeleta joane, zuen aukera da orain, Zuen komoinaren bila. Maialen hartzailu zen bertsoa, Erne. Ze musika talderen diskoa zala da, hau? Merina Gris, Belako, J. Martina, Tok. Politxe? Merina Gris. Hain zuzen, Bai. behaldeako Julen Idigoras umetan. Bai zera? Bera da, oso presente gaur eskuan, Bai. Bokala? A. A. Eta entzun? Ez duzu aguantatzen, ez banaiz irrizazten, ona zara baino. Zakoaren bilakoa, ez denbora. Zegit estali dugu Olaia Intziarteren Rita, abesti ederretik. Gaiztoa, gizona, ederra, tentela. Ederra. Gizona. Bai, ez da? Ona zara baino. Baina gizona. Ba, ez dakit zergatik esate dituen horrelakoak Olaiak, ez da. Bokala? O. Zuk etxeko lanak oso ondo egin da, kontu honetan, Zergatik? Dinot, piropu da. Ah, Zu kontu honetan oso jantzia zara. eskerrik asko, mil esker. Publikoa ere unkituta itxel eta joane aurrera. Urrengo aukera dadik zein da euskarazko podcast bat. Ez hain ondo, Aizea Harrien kontra Martzianoak tren luzea,
Ataun? Ez hain ondo. Bai horixe? Besteak abestiak. Bokala? Eta... Tankerarik hartu diogu edo aurrera? Aurrera, ba? Aurrera. Entzun? Agur bero bat, gaur ez daudenentzako bota bi. Zer esan du? Maniru, galo edo san pasatzeko eta lau. Apa Bermio, Isa Sakara eta bere Jepa kantua. Egite estali dugu, bertan. Musu familiarentzako. Musu fam. Bota bi, musu familiarentzako. Maniru, galo edo san Bermioko flowa, Oso ondo. Ondo. Bokala? Eta? Maialen Arzaiu zen bertsoa. Azken errandora bestela? Animoa! Pozen! LGTBQ plus kolektiboko zein talde ordezkatzen du bandera honek? Bisexualak, intersexualak, ez bitarrak, edo lesbianak? Intersexualak. Rebotea? Ez binario. Ondo. Ondo. Bokala? Eta nola, kantatuko dugu bertsoa edo? Doinua ezagit. Improvisatu bestela edo? Edo bota bestela? Egunak joan eta etorri, eta tarterik ez duretzat. Eguna joan eta etorri, eta tarteri... Ez da gabitzen. Ez da goina! Ondo! Ez dingo nu baino. Eta markagailuak ari danok, 280 eta 2 komodin Donostian. 340 Gasteizen, komodinik ez, eta 320 komodinik ez. Bedo zer, gerta daiteke? Zein da zuzena? Adi erantzun, bikote bat, kanporatu beharko dugu, proba hau eta gero, Aitor Reider, zeuek hasita lehenengo errondan, interneteko nabigatzaileak dira. Vivaldi, Opera, Eurosport, Brave, Safari, Microsoft Edge, Internet Explorer, Linux, Yahoo Search, Mozilla, Firefox, Google Chrome. Juhu! Betaurrekoa jarrikotez. Ba, hosti, nabigatzeko, ezinbestekoak. Safari. Safari. Applena. Lur Maider. Internet Explorer. Nostalgiko entzat, eta hor dago beti. Israel, Joane? Google Chrome. Bai. Mozilla Firefox. Firefox. Asilia. Microsoft Edge. Opera. Zuzen bai, Norvegian garatutako nabigatzailea da. Yahoo Search. Hau bilatzailea da, ez nabigatzailea. Lur Maider? Brave. Zondo, kode irekiko web nabigatzailea. Azkena? Linux. Hau sistema operatiboa. Eta bat, eta aukera. Lur eta Maider? Zein bai, zein ez? Nabigatzailea? Vivaldi. Opera badago, Vivaldiren operak, eta... Bai, oso ondo, 150 puntu. Urrezkoak! Bigarren erronda. Itxasorik ez duten herrialdeak. Serbia, Laos, Eslovenia, Paraguai, Austria, Bolivia, Afganistan, Uruguai, Iran, Mongolia, Burkina Faso. Itxasorik ez. Burkina Faso. Bolivia. Bost, herrialderekin egiten du mugata. Austria. Europa erdian, ondo. Laos. Itxail, Joane? Uruguai. Ozeano Atlantikora irtera du, hegoaldetik. Aitor Reider. Paraguai. Barkatu. Oso ondo. Lur Maider?
Mongolia. Txina eta Errusiarekin egiten du muga. Bi zuzenak diokerrak. Aitor Eider. Txin, a ver. Bikote? Erditik, uste. Afganistan. Oso ondo. Lur Maider. Serbia. Serbia. Eta beste taula bat? Beste taula bat! Oso ondo. Ondo! Lur eta Maider. Beste 150 puntu. Eta hirugarren erronda erabaki horra, 1980ko hamarkadako komedia filmak dira. Itxel Jones edukabiatuta, Aupa Etxebeste, Beethoven, American Pie, Ace Ventura, Mrs. Doubtfire, Babe Txerritxo Ausarta, Maskara, Tutsi, Very Bad Things, The Big Lebowski, The Hangover. Bikote? Ace Ventura. Boa, ze ona, Hau zer zan? Jim Carrey. Bai. Aitor Eider? Venga, komodina. Erabili, ditugu, ezta? Beethoven, 82koa, familia giroko komedia. Aupa Etxebeste. Komedia bikaina. 2005koa. Itxel Jone? American Pie. 89ko klasiko bat izango dugu. Zineman ikusi nuen. Aitor Eider? Bueno, komodina. Mrs. Doubtfire, 83koa. Komedia drama. The Big Lebowski. Ze ona pelikula hau. Bona, Ikusi beti, ez? zinen ikusi. 88koa. Aitor eta Eider? Very Bad Things. Komedia beltza, 88koa. Tutsi. 92koa da hau. Bai, aspaldiko, Bai. Nola da hau, aktorea? Bai, Bai. Zura aldatzen dena. Dustin Hoffman da? Hori. Bai. Aitor eta Eider? Bota bat. Bota bat. Babe Osar. Txerritxo Ausarta. Babe. Oso ausarta. Eta maita garria, 85ko pelikula. Planto edo osatu? Osatzen dugu. Venga, igual gaizki esategu, Bota? Osa berdina da, no? Bai. Barruan gaude. Bai. Osa barruan gaude. Bai. Maskara. The Hangover. Eko berritxua, ez da? Bai, no? Horregatik. Bai. 84koa, Jim Carrey, izugarri hemen ere. Oso ondo. Bai. Eta marka eredua. Bai. Eta marka joak 650 puntu Donostian, 640 puntu Gasteizen, eta 320 gertu egon gara. Borrokan, Itxel eta Joane, amaierara arte. Ez da aurrera egitea posible izan, baina merezi izan du bisitak. Bai. Gustora aritu zarete. Bai. Lastima, ez? Bidaiatxo hori eta egingo duzu, beste modu batera. Ba. Diru askatu edo, zakipa. Ia, azaungo festaren batean topo egiten dugun. Ados? A ber, ba. Pabikote mila esker! Ondo! Aitor eta Eider pixanaka filmografia ere osatzen ez da. Bai. Hopkinsenak ikusi ditugu. Jim Carrey. Jim Carrey, Maskara eta erne, Lur eta Maider. Zur eta lur eta Maider. Oso ondo alegia. Hemen segitze dugu. Segi? Nagusitasun erabateko zaurrera eginda, Hala, gerra psikologikoa, zuek nahi dauzuet bat. Orain sokatira datorreta. Ai, ama. Hartu dio, ze, Maider? Bai, bueno, ondo. No, sokatira ere poesia da, eta... Sufrimentua eta Maider hau programia. Bai. Hortara, zertara etorri bestela. Batetik urten da beste baten zartu. Zuen alde, erantzuten lehenak, Aitor eta Eider, izango direla. Hartu lekua ba, eta guazen, sokatiraraz. Denbora. Zein herrialdetako hiriburua da Belmopan? Paso. Belizekoa. Ze musika mota du ardatz Donostiako dantz jaialdiak? Elektronikoa. Elektronikoa. Ze arraun taldetako patroia da Joana Alzuet? Arraun lagunak. Oso ondo. Eta Gipuzkoako zein udalerritako auzoa da Anduaga? Paso. Ezkio itsasokoa. Zein da haurtxo polita abestiko lehen hitza? Haurtxo. Haurtxo, oso. Ze urtetan sortu zen Google Earth programa? 2005. Bai?
Zein euskal hiriburutan dago Zaldiko Maldiko kultura elkartea? Bilbon. Iruñean dago. Ze kirol disiplinatan aritzegatik da ezaguna Jose Ramon Koke Lasa. Pelota. Alpinismoan, zenbakidun lauki ditu Partxiseko taulak. 57. 78 ditu, kristautasunean nola deritzea aste santuaren aurreko 40 egunei. Kuaresma. Garizuma edo kuaresma, ondo. Ze izen ez da ezagunagoa paludismo gaixotasuna. Paso. Malaria, zein herrialdetan jaio zen Rasputin? Errusian. Lapurdiko zein udalerritan jaio zen Ellande Larronde txirrindularia? Baionan. Saran, nola du izena Onkixote Mantxakoaren ezkutariak? Sancho Panza. Oto. Zein da Dioniso Jainkoaren izen erromatarra? Bako. Boi. Eta zein hizkuntzatan du jatorria azafrai hitzak? Arabieran. Arabieran. Zenbat eme ditu marmokaren marmarra esaldiak? Lau ditu. Nola deitzen zaio azkazalaren oinarrian dagoen azal zatiari? Ilargia. Kutikula esaten zaio. Zein euskal lurraldetan dago Ahargo mendia? Zubero! Denbora! Ja. Igual aurrizkeran edo, baina guk. Harrapatu dizigu kutikulak, sokak, azkenerako. Bai. Eider, eusten, gaur bai. Eusten onak zedetelako, finalik ez. Hartu atxeen, bizka. Bai, deskantza dago. Bihar arte. Torri urrenguen, Torri gogen. Zuek barik ezin gara bizik, Nola ba! Hau bat zuen! Apa, igote! Ara! Lurre da Maider! Bigarren saioa, eta sokatirari aurre egin da. Arerio gogorrak gaindituta gainera, ez da? Bai. Zer moduz? Sortea. Bai, Pues, asko dakigula. Talentua. Edo bitatik. Bai. Talentutik gehiago, seguru. Beharko dugu zortetik eta talentutik etxera eraman nahi baditugu, noski, ondo esango dut. Gaur miluzen, zakuan jokoan. 51.700 euro! Talentua, zortea eta indarra ere bai, garraiatzeko. Bueno, publikoa laguntzeko prest, noski. Bai. Arratiko lagunak, zurean. Esker. Bueno, etxekuei deialdiekin gurekin enpat egiteko momentua iritsi da. Etxien, familian egon gure, Lur Maider esan du aizpa horde. Bai. Hori zer da? Nire aita, Nire ama. elkarre, bikote dia. Ados. Zuek beraz? Ez da. Aizpardeak, bai. Batera bizi? Ez. Vale. Saia nagusiak izan da elkartu dira beraiek. Ados, gerora. Hoi da. Ondo. Eta nahi orde, beste aizpa orderik. Bai, osea, nik Telmo. Bai, Telmo eta nik eki. Ados. Ondo, orduan kuadrilla derrein zuien. Bai. Ondo, ederto. Bestelako kontu batzuk, orain, familia kontuak ez, familian geu ikusten dauzela, eta aplikazioaren momentua dela. Politika interesatuko zaigu, ez da? Beharko. Bai, ez da? Jarraitu gehiago gutxiago, baina. Oso garrantzitsua da. Badakoteznik lagun batzuk kazetari izan dakoek oso argiak, bide batez esan da. Politikari bihurtu direnak, kirolariak politikari egin direnak, aktoreak, bale? Lur eta Maider, gaurko galdera, adi? Musika eta politika nahastuko ditugu finalean, eta galdera da, politikan jardun duten musikariak dira. Denbora. Kanye West, bai. Luis Jack, Me suena baietz. Ane Etxegoien, Bai, ze. ¿Qué dice? ¿Ves? Parte dugu ez. bai. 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 Alex Arbi, Björk, No me suena, Islandia bada, osea. Elton John, Nik esango nuke ez, baina... Bai, ez bada horretzen dago. Susana Baka, Jartzegu bai. No me suena, zima. Bai, ez. Ruben Blades, Hau nola da, bueno. Bai, bai. sonatzizu. Patti Smith, Patti Smith. Esango nuke No ez, le pega, no. Xavier Letek, Politikan egon da. Bestakit. Venga, mamai. Venga, pues. Josu Endur, Bai. Venga. egia estatu egingo dugu, amaikakoa kokatuta. Bi akats bakarrik. Vale. Aldatzegu bat. Nor. Elton John? No. Luis Judge. Es que hau da katalana, yo diría que sí. O sea, Susana Susana Baka. Baka.
Hiru akats. Vale, Susana Bakar. Zein izango zenuke? Edo igual da hemendik baten bat area. Vale. Bjork igual. Etxen, aldatuko dugu bat bakar. Vale, zein. Gogota ma segundu, Joseu... Bai, ez dakitera. Bai, igual da Jose. Bai, ez dutzen dugu. Vale. Hiru akats. Vale, pues perfecto. Tia, igual sartzeu, izan Ja galdu dugu azkenengo... Ez, bai, baina... Azken segunduak aldaketak aldatu egin. aldugu bat. Ruben Blades. Ez dakit, pues ya está. Halan uste dugu talde. A ver, biak. Lur eta Maider, urrezko galdera. Vale. Zerrendari begiratu eta bi gazteenak dira denbora. Gazteenak, pues a ver... Ez que ez ditut Ez dakit. Bueno, a ver... Ales Sarde. Anetxe goien hor da. Ane Txegoien. Venga, vale, da... Aukeratu, lau segundo. Ai, Susana Bakar. Lur Maider, urduri, Azkenerako, Bai. Gertu ibili gara, Ia zer gertatu den? A ver... Kanye West, baiezko eremuan. Seguru? Bai. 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 2008an estatu batuetako hauteskundeetara aurkeztu zen, 70.000 bozka baino ez zituen lortu, eta eskerrak, Hau da, Haze ideia darabiltzan, bai, Kim Kardashian. auri. Nahiko nahazita dabil. Ez ezko eremuan Patti Smith, Esan duzu, ez dut ikusten hortan ez da egia da noski aktivista ezaguna dela, baina halako politikako parte hartze zuzenik edo, kargurik, ez du izan. jarriko nuke Patti Smith mundua egintzen. Kanye West baino lehenago, askoz. Josu Endur, 7 seconds wait. Kantia zulitzen. Eta lurreketa Maiderrek, bai, abestuko genuke baina. Senegaleko artista bat, aldatu dugu eta badakigu baiezko eremuan zuzena dela, ez da? Senegaleko turismo eta kultura ministro izan baitzen. Ostras. Toma ya. Susana Baka baiezko eremuan. Bai. Peruko kultur ministro izana. Bai. Bjork. Ez? Ahots kritikoa duela gutxi ere Israelen kontra halako adierazpenak eta egina, baina politikan kargurik izan gabe. Babitu kultura arduradun Bueno. Bjork oso ondo egongo litzateke, Pero egia da, estilo oso partikularra duela noski, baina... Eta danak bai, Bjorken diktadura. Noski, Danak berak zizne mozorroarekin horrela, ez da? Bai. Elton John, ez ezko eremuan. Egia da bere iritzi politikoak adierazteko eta beldurrik ez duela izan. Oro har beldurrik ez du izan, gizon honek. Baina ez du zuzenean politikan jardun. Luis Llach, baiezko eremuan. Bai, 2015-etik 17-ra parlamentari izan zen, Junts pel Sí independentisten Gironako, zerrenda buru ere bai. Oso gizon jantzia, Buah. gustatzen zait, Llach. Xabier Lete, baiezko eremuan. 80ko hamarkadan Gipuzkoako kultur sailburu izan zen Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Lehenengo jaurlaritza horretan. Ales Arduy jona. Ez. Bueno, diktadura eta gero, noski? Jaurlaritza harin jauku delako. Ales Arduy! Gatibu! Ez du pentsatzen, no? Gatibuko sailburu. Ez ezko eremuan? Bizkaiko batzar nagusietan batzarkide izana da. 2016an EH Bildurekin baiezkoa behar genuen Ruben Blades ere, 94an presidente izateko hauteskundetan hartu zuen parte. Eta Panaman. turismo ministro izana da, Panaman. Han Etxegoien berriz, ez ezkoa. Bai. 200 euro, Lur eta Maider. Vamos. Zela manatuko zuidana, erdi-terdi? Bai. Bueno, ni langabezian nago, igual. Bueno, baina nik iratuet. Egia da. Ondo. Egia da. 70 mar. Hemen erabaki dezakegu, Orduen, larun baina asko zobeto, 1000 euro eskuratzen baditugu. Ian hor dituen argudio hodeak, ezta? 1000 euro gordetzen ditu urrezko galderak.
Horretarako, erantzun zuzen bikoitza behar dugu, eta bi gazteenak zerrendakoak zeintzuk diren galdetu dugu. Ni idea. Bi neska ez dira izan. Aukeren artean, Anetxegoien. Dona Paleuko abeslaria, 1980 jaioa. Eta? Susana. Matuko bagenu? Poza. Sekulakoa. Ez da izango. 80an jaiotakoa, Anetxegoien, 77an jaiotako baten bat behar dugu. Susana Baka, 1000 euro jokoan. Zuzena da? Susana da? Ez. Hauta zuen, osondo! Urta Maier! Zipan! Leheniziko finala jokatu dugu, bigarren saioan. 400 euroak zuena dira, erdibana partitzeko. Erdibana. Bakea behar dugu, animo! Etxeko hietan, ederra dela jakitea zuek hortze zaudetela. Urrengo miluzen, beste zita bat.